lortu duzu gaur lehintz baiarara itzuli honetan, iaz, zure taldekidea zen Ruben Rodriguezek egin bezala, bakarrik iritsi zara Durana kale hontara. Da gatzak dena bakidaren, azken finean, hor jodezue, pixkanaka talde etxoa laburragoa egiten junda, eta gero amaieran ikusi dugu. Gatzako amaiera horretan nola jodezu, bakarrik aldin dezu, eta helmuga arte. Bai, hoi da, banekien fuerte negola, taldea be bazekien eta negan konfiagatu du, osea que justo dana apostu indau azkenengo igoera arte, eta azkenengo igoeran lan induten ondo kokatuta eukitzeko, eta justo azkenengo metrotan lintz batzadan erazoin dut. Justo atzetikan 3 korredor etorri metro batzutara, baina bueno, jeitsi eran denbora handituet, eta bueno, azkenin irabaztea lortu dut. Esfortzu handia izan dira azkeneko kilometro horiek, Arrabain bera kontrolatuta, baina gero azken kilometro horiek gogorra ziren. Jode, kriston agonia azkeneko metroak, baina bueno, bai. Eta pingani jotik bat zegoen taldekiek lan egiten, eta pixka beste hipotrok bajotzeko, eta bueno, lagun dineate. Supongo konfiantza handia emango dizula garaipen honek? Bai, hoi da, azkenen denboraldia zera etzan ni nahi nun besain ondatera, eta azkenengo udara honetan oso ondatera da. Zorionak. Eskerrik asko.